Gaurko ekitaldia asko gustatu zait, oso interesgarri izan da eta gauza asko ikasi ditut. Nire ustez ekitalde nahiko ona iruditu zait, kontzientzia askorekin atera naiz. Niretzako aurkezle robota divertigarri izan da, ez nuen pentsatzen horrelako aurkezle bat izango zenik. Eta zu galdetzea, bizia galdu dezakezu edo mugikortasuna. Nik egia esan ez dut gauza pentsatzeko tarterik sekula hartzen. Mobila ekitaldian apur bat erabili dut, galderak erantzuteko. Egin diren galderak gustatu zaizkit eta oso ondo iruditu zait, horrela jakin aldugu jendeak zer pentsatzen duen, jarri dutelako pantaila handian erantzunak. Suhiltzailea etorri denean eta bere esperientziak azaltzen ari zen bitartean oso inpaktatuta geratu naiz, eta hori izan zen kasu txarrenak izaten ziren soinua entzuten ez dela. Horrelako esperientzia bat bizitzea nire ustez oso fuertea izango litzateke. Umietariko bat, kopilotoaren atzien zoien umie, bizirik eguen, atara gendun, Osakidetzako langideen eskura gendun, baina aitaren burue atzeko umienaketan zegoen. Hala hitzen kasuan, asko harritu nau, gertatu zaiona. Bere azalean jartzen banaiz, asko sufritu dela konturatu naiz. Eta hori, oso gogorra izan da. Bideoak ere izan dira apur bat gogorrak eta erabili dira jendea ikusteko zer dagoen bizitzan, ez dela denbora osoan ona eta horrela, eta ere bai daudela gauza gogorrak eta ikasteko balio duela.